gure bizitan azkenien nahi gabe bebai aurre iritzi horiek afektatzen digute, guk jarraitu behar dugu horrokan etorkizunean eta urrengo jendean eta urrengo pertsonentzako ba, bizitza hobea eta egoera hobea izan dezaten. Azkenean ba, esfortzu gehiago jarri behar dugu eta ilusio gehiago jarri behar dugu eta bueno, batzutan bidean ba, oztopoak aurkitzen dugu. Nik izate langilea naiz, eta bueno, aurten egiten ari naiz gradu ondo bat, titulo propioa denez ba, laguntzarik gabe egiten ari naiz, eta amak etorri behar da nire beharrak betetzeko unibertsitatera. Bueno, ba, arazo nagusiena izan da interprete falta. Azkenen Euskal Herrian oso interprete gutxi daude eta eskaera asko. Ordan, karo, arazo larriena hori da. Lan poltza badago, baina interpretek beste arazo bat izan dezake edo konpromisoa edo gauza pertsonalak eta beraz ezin dute zerbitzuri sustatu edo eman. Beraz, ez dago interpreterik. Azkenien, egoera honetara heldu gara. Bebai beste arazo bat da, ba, diskapazitateko departamentuan, karo, eskaitasun guztiak lantzen dituztela eta orduen karo. Oso anitza da. Karo, jakin behar da, pertsona bakoitzaren egoera eta ze behar asetu behar diren. Eta behar horiei asetu alizateko, karo, galetu behar da. Eta beraie bakarrik gaten ditzen dituzte, esgaitasun orokorrak edo esgaitasun guztiak. Beraz, ez dakite pertsona bakoitzaren egoera eta pertsona bakoitzaren beharra. Nire egunerokoa ez da erreza. Ze, bueno, behar dut ba, laguntza pues, bai, aulkian esertzeko, txamarra kendu, ordenagailua ba, maian jarri, lekuak ba, aksesibilitatea edukitzea, eta batez ere ba, komunera joateko laguntza, ez? Azkenean pertsona bat, ba, behar nire beharrak betetzeko. Orain bai badut interpretea, baina etorkizunean izan daiteke aldaketa izatea, edo egora bergia sortzea, ez dakit zagertatuko da etorkizunean. Orduan, ba bai, orain ondo bai, baina kurtu berdinean zelako egora egongo da, nik ez dakit, hori bai arduratzen dau. Ni pertsona gorra naiz eta ez gaitasun edo diskapazitate inbiziblea da, beba, ez badirudi ni ikusi eta badirudi beste pertsonen modukoa nazela, baina ni gorra naiz eta esaterakoan jendea sorpresa hartzen dago, ze ez dago sensibilizaziorik. Oso gogorra da azkenean guretzako eta eskaitasun edo diskapazitatea dugun pertsonentzako bada gogorra bai aurre iritzi horiek. Ba, zama handia, galanta esango nuke. Gure, osea, nire egunerokoan batzutan ba infantilismoak jota ba bizi izan ditut egoerak, ez? Azkenean txikitatik ez dira ezitu gai horietan. Ez dakite ba, pertsona bakoitza ezberdina dela, behar ezberdina dituztela, orden ez da horretaz irakasten, beraz, lehenengo aldien topatzen zarela horrelako pertsona horregaz, egoera berria da, eta ez dakizu zelan erantzun. Eta horrek esan nahi dau, afektatzen digula bai guri, eta lehenengo kontaktu hori izaten dagoen pertsonari bebai. Nik gogoratzen dut DBH-ko irakasle bat, batez ere, esan zidala institutuko media jeitziko niola institutuari selektibitatean aurkeztuko banintz, oseak, bueno, ba, komentario desagradable horiek ba, ere entzun behar dira.